Letamendiatarrak, Iñaki eta Iñaki, ongi etorri gure etxera. Iñaki, zeiteik ormaiztir batek Tolosean? Aladek, ni Ormaiztik jaio nintzen, eta 10 urtekin hola Tolosara etorri ginen. Eta, txistuen asuntoan hasi ginen, besteik ez zegoen, Ormaiztik, txistu eta hona etorri eta lexeak ginen eta jarraitu nuen. Eta, gero txistuari bandan sartu eta horrein txarte. Aita, 11 urtekin, i bostekin. Bai, bostekin hasi nintzen. Aitei eskaiarak eman beharra. Aitak Jesus Mari Garmendiai bere taldeko atablaria esan zion, nik behakin jo behar nula hunditan, eta atabalakin hasi, eta bain arte. Letamendiatarrak, sukal musikari handiak. Eta gaur ze ekarri diguzue? Gaur ekarri un platera, patatas a la riojana. Gure bi amonek egiten zituen platera, eta bere omenez. Patatas a la riojana, txoixoa, patatak eta pipa berdea. Oideketa? Hasiko galaren? Iñaki, eta Iruñalden hango txistularekin baduzu harremana? Bai, harreman oso ondia dugu. Eta, baki urtero gutera, eta tokatu zaigu, han txupinazon txistua gotzen, eta gero pasagailu bat egiten dio, eta, justo kuadria gutega, eta alako baten hori askoita behar dut, eta, ostia, honek zilik hemen. Horrek ez txistua gotzen da. Jose Mari, gure aldamanen, txistukin. Bueltatu alin txistua. Ez, eta gointik ez. Menuda banda, Letamenditarrak, Iñaki eta Iñaki. Ez Errioxakon, baino... Kontatu Iñaki? Ni Gerrenterin, eta aita Tolosako udal txistulari bandaren zuzendari bezala. Hau bai, labanda usaia. Lehenengo toitza, zeruko aitaren zata bigarrena. Ai, Pako, urare juntzaigu, bere omenez, abesti hau. Aita eta amaren zat. Iñaki txistua, Iñaki atabala, eta alabak iraiak, baldago etorkozunik? Etorkizuna bai, musika asko gustatzen zaiolako, atabala gustatzen zaio, baino daukeu nobena, aitak nola musika eskolan klaseak ematen ditun, alaba nire amakin aitan ajuten da eta txistu entzuten oso isilik egoten da, eta uste txistulari ateako dala. Jose Mari, hau indazeok. Guazen ba! Bazen. Gure txatorzatik. Zuei. Zui. Montxa, Santia, montxa, joder! Esto hay que repetir. Bukera hau, errepikatu imar dugu. Etze, batean gustatu Iñaki? Oso ondo. Musikan bezala xe, perfecto imar dugu, Berriz. Berriz, Errekabaztarreko lirio lorea, edaz ederra baina bai ederzalea. Lorea, bai ederzalea, lorea. Ez dakit ba, Lehenengo toitza, goiko jangoikoa, zeruko jangoikoa. Que no, aitarentzat! Zeruko jangoikoa. Otra vez, zeruko aitaren zat. Bueno, hostia.